Zarauzko udalak eta TKE Traineru Kluben elkarteak Zarauzko ikurrina 4 urtez babesteko hitzarmena adostu dute gaur. Alkateak Jon Urien jaunak eta Iñaki Mikeo TKE elkarteko gerenteak sinatu dute hitzarmena gaur eguardian udaletxeko batzar aretoan. Horren arabera, TKE elkarteak Zarauzko ikurrina San Miguel Ligako estropada izateko konpromisoa hartzen du 4 urtetarako 2009, 10, 11 eta 12. Zarauzko estropada jardunaldi bikoitzekoa izango da epe horretan. Aurten, abuztuak 15 eta 16an, datorren urtean 14 eta 15ean, 2011an 13 eta 14an eta 2012an 18 eta 19an ospatuko dira estropadak. Hitzarmenari esker, bandera bakoitzaren truke 60.000 euroko diruzaria emango da. Hasiera batetan Peter Bravo, TKE elkarteko presidenteak etorri bertzuen Zarautza, ezin izan du lan arazo batzugaitik eta Iñaki Mikeo gerenteak ordezkatu dunez, berari entzungo dizkiogu Zarauzko estropadari buruzko xehetasunak. Guretzat ere, beste kluben estropada kontutan hartuz eta errespetoz, baina esango nuke Zarautzekoa niretzate ligako garrantzitsuena da, ligaren erdian dago, 2 jardunaldietara da, eta sarien aldetik ere garrantzitsuenak dira. Urtero 60.000 euro banatuko dira saritan, eta nik uste dut horrek argi uzten duela Zarautzeko udaletxaren apostua azeten eta batez ere goi mailako estropadak bultzatzeko. Esan bezala 4 urtetarako da, urten hasita 2009, 10, 11 eta 12. Fetxak ere beti abuztuaren 15aren inguruan izango dira. Ikusi egin behar den nola tokatzen den asteburu hori, baina nik uste dut azete sortu danatik, eta hori Antxonek ere esango dit, 15arekin lehen aldia da, aurten tokatzen dela, asteburu 15ekin, eta nik uste dut hori izan dela beti Zarautzen helburua, eta aurten 15ekin tokatuko da larunbata, datorren urtean ere igandea, orduan fetxa honenetan gaude, batez ere Zarautzeko festak aprobetxatzeko. Bestalde, nesken ligarekin gora bera gabiltza, oraindik formatoa ez dugu guztiz itxi, hurrengo egunetan komunikaturen bat pasako dugu, eta behingoz esateko nola antolatuko den, baina dakiguna zera da, estropada horietatik 2 bertan izango direla, Zarautzen, eta seguruenik, ez dakit esan beharko nuke, baina seguruenik liga bertan amaituko da, Zarautzen asteburu horretan bukatzeko asmoa daukagu. Oraindik ez da ofiziala, esan bezala nik uste dut datorren astean ja esango dizuegola zein hartuko duten parte, Euskotren liga horretan, eta zeintzuk izango diren estropadak. Teorian 8. Entzun duzuen bezala, aurtengo Zarauzko ikurrinaren berrikuntza nagusia nesken partaidetzan egongo da. Alkatea oso posik azaldu da hitzarmena sinatu ondoren eta emakumeak parte hartuko dutela azpimarratu ondoren, herritarrei eta enbatari animoak luzatu nahi izan dizkie. Eta baita komentatzeko, urten ez daka ezer ikusik sinatzen dugun honekin, baina bai importantia da lehenengo aldiz emakumeak izango ditugula baita hemen, eta izango da estropada emakumenak, 2 egunetan, abuztuaren 15 eta 16an, 2etan egongo dira, eta uste hori kolorio gehiago emango diola, eta ikuskizun gehiago Zarauzko ikurrinari. Eta bukatzeko noski, eta ikusita hor daudela batzuk enbataenak, haiei animatu ea urten hor eskotandan sartzen diren, eta Zarauzko jendeai animatzeko baita, Zarautz urdinez apaintzeko, eta deno juteko, disfrutatzeko izango den ekimen honetan, benetan interesgarria izango delako.